Irailaren 7tik 16ra ospatuko diren Bermeoko Andramari eta Santa Eufemia jaietan herritarrek bete-betean gozatzeko hainbat aldaketa izango dira herriko trafikoan eta sastarbatxe zerbitzuan. Horrez gain, garbiketa zerbitzuak indartuko dira herria ahalik eta garbien izateko jaietan. Zerbitzuei dagokienez Benito Ibarrolazak alkateordeak eta zerbitzu eta udaltzaingoaren zinegotziak azaldu duenez, aurten ere barraka kolatua eskulturaren inguruan daude eta iazko prezioak mantenduko dituzte. Umeen atrakzioak 2 euro bidaia eta 7 bidai 10 euroko bonoarekin. Nagusien kasuan 2,50 euro bidaia eta 6 bidai 10 euroko bonoarekin, eta atrakzio berezia 3 euroko prezioa izango du. Ibarrolazak rompeolas eta blokeen ingurua ez dela jolastoki bat gogoratu du eta blokeen aldean ez ibiltzea eskatu du istripuak saihesteko helburuarekin. Saltzaile biltarien kasuan 8 postu izango dira erreten lameran irailaren 7tik 16ra. Txosnen kasuan aurten ere txosna handi bakarra izango da 30 metroko luzera eta 10 metroko zabalera duen karpa batekin. Aldakuntze batzuk egin behar izan dugu, alde batetik hartzatik porturean ez duen bidie zarratut egongo da, bai egongo da hor 8etarik 12etara samalanak egiteko, aukeri eta gero herritarrape egin behar da gauzek egiteko, bai gero horizona guzti itzi behar da utxik eta hor ezin da aparkatu. Alde zarran kasuen, arostegin betikule zarratuten da liburutegi ez duen bidie eta urteteko esango da Nardi Tarzonetik. Gero, hemen bai aldakuntze neiku handiz eukiko dugu, igez gogoratuko sarie zelan 16en, Santa Eufemiagunien zarratu ingendun zehar bide hori, lamera txikitik hartzara, zarratu egin zen. Eta oso ondo funtzionatu eban, hori biliginen herritar guztitzok arazo barik, kotxe barik, eta aurten, aholkatu duzkue udaltzainetatik, ia hori ezin badugu handitzu, baloratu dugu, eta ikusi dugu igezko ikusitze, egokizetala. Orduen, 7, 8, 9, 10, 14, 15 eta 16, hori da, asteburu bizetan, zarratute egongo da toki hori. Bai egongo da iritze goizien samalanak egiteko, bai gero zarratute egongo da. Lehentasun osoa eukiko da bie oinezkuek, eta bakarrik izango da igiri, emergentzi bada, ambulantzi pasatu behar bada, edo zuhiltzaile pasatu behar badira. Besteetarako zarratut egongo da. Orduen, eukiko dugu hasi olatutik eta herribera arte, edo herribera araño, hori dana, kotxe barik, eta izango gara ibili, arazdonantz, azkaltasun osoz. Horretarako berriro, esan, kotxeak, gero eta, gitzi erabiltzeko egun horretan, ze benetan ez da egongo leko handiri pekotxik zibiltzeko ordunia, gozatu da igun eta danok oinez ibili gaitze zen. Beste alde batetik, eukiko dugu bebai, aldakuntzek, Bizkai Bermibus ibiliko da, jaigunetan esan ezik beste egun guztietan, bai tokize aldatuko da, lamerako geltokize, pasako da Santa Mainera. Eta bardin Bizkai Busegaz. Santa Mainera pasaten da Bizkaibuse, eta gero Bizkaibuseko informazio giza, bizkaibus.eusen dago, orduen herritarrak izango dabe hor ikusi, ze hor bai egongo da, bai ez bakizoku, geltoki bardinen, bai egarni, Soiobetik duna, Bilbora duna hortik, bai eukiko dauz horre aldakuntze batzuk ordutegi zen eta geltokizetan. Orduan, idurri gure badozu komentatu... Hemen argitzeko kontu bet. Aspaldi, udiazi orduko ikusi gendun gure jai importante batzuk domekaz datozela eta kontutan hartunde Bizkaibusen zerbitzue Bermiotik Bilborantza duna udien aldatu itzen dela eta bialtzen da biela domekatan bakizotik eskatu gendunea da Domeka jaizek direla kontutan hartunde, autobuse, Bizkaibus zerbitzu hori zeuselan ial badan kontutan hartu. Ez bakarrik jaizek dizelako, baizik eta hor bebai, hausokide asko bizidakuselako inguruen eta eskari bete izan da herritarran aldetik.
Horren ingurun ez duokin erantzunik, bai hantzek dela denpora gitxi, ikusi dugu prentzan, zelan aldundizek onartu dauen bakizoko eskari bet, non bakizok eskatuten zauen, udeko ordutegiz euren Bizkaiako zerbitzuko duna bakizotik Bilbora mantentzie irailan 30 arte. Dori onartu intzoie. Karo, ikusi du zenien zeintzu lineari afektaten zoien, afektaten zoien linea da, geuk betiko linea hori errekupera biharrien domekatakue, gure linea bardin segiko dauela irailako 30 arte, osea, udeko temporadako moduen bakizotik. Horreku dau esan, ez du lokingo soiu betik iraileen, eta ez du leokingo jaizetan bez. Eta jaizetan domeka importante bidakuz, aparte okintzu San Juanak, aparte okintzu Madalena, justo domekatan, eta orduen beraz, aurten udeko zerbitzu horrek afekta injozku nahiko ere importantien, eta jaizetan be afekta ingo dau. Sorpresi esan da, bakiz hori onartutie, kontutan hartun dube bai, beste eskari beten gendunela Bizkaibuseri, eta zan, udeko zerbitzue ondartzan eta bai, jakedan irailan 30 arte guk eskatuten gendun, Bermiotik bakizura duen zerbitzu hori, San Juan kontutan hartun dube bai, leku oso bizitatu edala, eta lehen komentadune, zenbat jentek eskertzen dauen transporte publiko eukitzie, zerbitzu hori udien okintzune mantenitik irailako 30 arte. Eta hori ez da onartu. Asteburuetan bai astego barruen hori ez da onartu. Beraz, udeko zerbitzu ez dau linea batzutan, eta beste batzutan udeko zerbitzu mantentzen dauie, eta kasualmente gure kontrara edo gure kaltera datorrena, eta argitzuti arren bai, eta zeuek honen jakinen ganin egotie bai. Igual notatzu bete edo preparako honen argitzasuneko beto moteko, aprobetza nahi izan dugu bai, azkenin Bizkaibu zerbitzuen barri gauze moten, gauze bat eskatu dugune ez tozkuen onartu, edo bintzat ez da horren ganeko erantzunik, hauntzek urten dauelez aste bete edo nota hori aldunditzik, argitzu gure izan duz bai. Eta eskatu egingo dugule, mantentzeko, klar, eskari pixela inbertu. Gauzen fetzatan, beste alde batetik, hor taxi zerbitzu ebe aldatu egiten da, kasino ondoraz gongo da, eta gero Euskotrenek gauko zerbitzu bereziak eskainiko dauz, iraila 8an, 14an eta 15an. Horbe, informazio gehiago, euskotren.eusen agertuko da. Gero, aparkalekuak eukiko duguz, ikanpoti datorren jentintzako, bai Pergolan, bai Landabason, bai San Andresen eta bai Matxikortan. Eta horrepa señalizazioek ipinite eukiko duguz, jentie bideratzeko. Bestalde, martxan dagoen denon artean Bermeo garbi-garbi kanpainarekin lotuta, Ibarrolaza gogoratu du jaietan ere guztion artean herria zaindu eta garbi mantendu behar dugula. Udalak alegin bereziak egingo ditu garbiketa zerbitzuak indartu iraiaren 16 arte. Errefortzu bezala, ureztatzeko eta desinfektatzeko kamioi bat gehiago egongo da jaiegunetan. Horrez gain, udaleko zerbitzuetako langileen errefortzua egingo da. Zerbitzuetako zinegotziak sastarrak edukiontzietara botatzeko eta kanpoan ez usteko eskatu du. Bereziki, botillak beiraren edukiontzietara eta kartoiak eta paperak edukiontzi urdinetara botatzeko eskatu du. Bestalde, gogoratu duenez, 9 komun publiko eta beste 9 txizatoki ere esarriko dira. Eta hori ez gain, komun publiko finkoak egongo dira kasino aurrean eta txosna eremuan. Sukalki egunean, iraiaren 15ean, talan 3 komun eta 3ko txizatokia esarriko dira. Sastarbatxe zerbitzu hori dagokionez, iraiaren 7tik 16ra, ordubietatik aurrera egingo dela eta iraiaren 9an ez dela egongo jakinarazi du. Iraiaren 17tik aurrera zerbitzua betiko moduan izango da. Gero beste tema bat izaten dugune, eta urte batzutan gehitzuten da, beste batzutan gutxitzu, baina mesedez, talko hautsak. Talko hautsak sortzen dozku kriston arazue. Kriston arazue, bai garbiketa egiterakoan, baina garrantzitsuena da labandu egiten dela. Herritarra labandu egiten diez, gero arnazestu da konjentiepe ez da pasaten ezebez ondo, eta esan behar dugune da bebai, eta holan etorda jente izaten ezke nien, nuen berazkadara, eta jente asko dugu, berazkadara ez duna, holan dinuzku berretara ezkenik, kalberra botaten diez, nahi nik arnazestu dako, edo labandu itzen nahi, edo zer dan, eta horre suposatzen da, danok ezin dugu lezeizetan bardin disfrutatu. Orduan, danok disfrutatzeko, itzi ja talkuek albo batera,
eta ia berazkada garbiago bat egiten badugun. Irailaren 8ko eta 16ko su artifizialak direla eta bai auzokidei eta bai arrantza eta kiroletako motorrei hainbat segurtasun neurri gomendatu die zerbitzu zinegotziak istripurik ez egoteko. Horrela, azaldu duenez, motorrak farol berdetik alik eta urrunen utzi beharko dira, handik botatzen dira suak eta. Horrez gain, motorretako eskotilak eta ateak itxi beharko dira eta ezin izango dira utzi kubiertan ez arerik, ez belarik, ez zurik hartu alduen beste gauzarik. Herritarren kasuan ere, balkoietako leiho eta ateak ixtea eta kamaretako argizuloak ondo sarratuta egotea gomendatu du eta ez irtetea balkoi eta terrazetara. Herritarrei eskatu die kalteren bat ikusten badute edo abisuren bat eman nahi badute 9-4-6-1-7-9 telefonora deitzeko eta emergentzia egoeraren bat balego 0-2 telefonora. Horrez gain, larrialdietako 112 telefonoa ere badagoela gogoratu du. Bestalde, Iñaki Lopezek Gazteria zerbitzuko teknikariak azaldu duenez, Bermeoko udalak arrisku murrizketarako programa 2 martxan jarriko ditu aurten ere Andramari eta Santa Eufemia jaietan. Alde batetik, drogei buruzko informazioa eta testing zerbitzua izango da Bermeon irailaren 8an zapatuan. Bestetik, botiltxarra izeneko programa martxan jarriko da 2. urtez irailaren 9an arrantzale egunean. Ailaket elkarteak eskainiko ditu zerbitzu bi honek. Bata da testing zerbitzue, drogei buruzko informazio eta testing zerbitzue, analizisek eta hitzen dizenak, eta hau egongo da aurten Lamegan, igezko lekuen, azkanengo urtietako lekuen egongo da, turismo buleguen onduen, liburutegizen onduen, txosnagunetik hurbil, Gaztiek eta dabiltzezen lekotik hurbil, eta aurten iraien 8 zapatuen egongo da. Badakizuie Ailakete elkartiek itzen dau gestiona zerbitzu hau, urte eukitzen dugune, eta gauez, goizaldez emoten da. Gaueko 11-etatik, goizaldeko ordubizetara arte egongo da urten zerbitzue. Testin zerbitzu honen bitartez, Gaztien arteko sustantzizen gehiagizko kontsumue erabileri gude prebenidu. Eta kontsumiten badan be, jakin zelako sustantzizek kontsumiten badauien, badizen euneko unien puruek, izpadizen edo data-dalakue. Gero udalera botaten dozkuie bai, eta gaztiei jakin erazten txoie bai, zelako analizizek emon dauen ondorizuek, jakitzeko gaztiek, eta bai udaleko zerbitzuek horretan gero lan gehitzeko. Orduen testin zerbitzua horreten egongo da, dinogulez, gogoratu, iraien 8 zapatuen gaueko 11-etatik goizaldeko ordubizetara. Doainezko zerbitzu bata, debaldekue eta anonimue. Hau oso importantia da esatiez, azkanien batema apurtzu bete violentue izan galda, gazti zuzen dute batezbe, gaztientzako orduen guztiz anonimu dala eta anonimotasune gordeitzen dala. Eta beste arrisku murrizketarako programie 2. urtez martxan imitzen dune, igez imin gendun lehenengoko bidarrez, arrantzalegunien, aurten bebai arrantzalegunien imingo da martxan, ia igez baino egualdio behiago da dakun, igez pilun zauen, eta azkanien programie moldatu inzan. Zeizatez, botiltxarra programie boteioie esatuten dune da, Gaztiek kalien, aizialdi egemutan eta bar, jaigiruetan, alkoholaren, aizialdi kontsumuen, arrisku murrizketan oinarritutako programa bat da. Hor datoz Ailakete elkarteko aditu batzuk, eta disfrazat eitzen diez, eta kaldez-kalde dabiltzez gaztiei banatuten materiala jatekue, ure, edateko, hidratateko gorputze, eta bar. Orduen, zerbitzue igez, zeurizek azin jaskun apurtzuet moldatu eta lokaldetan eta sortu biharra egon zan. Ia horten, egualdizek lakontuten badozkun, eta bera programie dan moduen eitzen badan. Hau esango da arrantzalegunien eta atzaldez. Igez egin gendun eguerdiko ordu batatatik atzaldeko 5-ak 6 arte, 5 orduko saio bata, aurten moldatu inju ikusi zalakon egokizago izango zala atzaldez eitzi orduen. 4 erdizetan asko da, etorko diez brigada hau izango lekidu, eta gaueko 9 erdizetara egongo diez, herriko kalietatik zehar, gaztetxuen gana urbilduten, informazio emoten, eta uredateko, jateko, eta bestelako informazio emoteko. Idurre bidegurenek Bermeoko alkateak jaiak denok disfrutatu alizateko errespetua eta elkar ulertzea eskatu du. Alkateak jai parekideen aldeko aldarrikapena egin du eta hildo horretan ez beti da ez esaldiarekin eskumuturrak banatuko ditu udalak hainbat leku publikotan eta txosnan. Eta hainbat lelo dituzten pegatinak ere bai.
Beste alde batetik, aurten Bermeoko mugimendu feministak Brigada Moreak ekimen berria martxan jarriko duela gogoratu du alkateak. 30 bat pertsona formadiez, eta euren asmoe da alde batetik helburu disuasorio bat dako, jungo diedanak olako pañelo more batzukaz, eta euren asmoe da, eraso sexista gabeko jaize gure dugu zela reibindiketie, eta hori izango da helburu bet. Eta beste helburu beta, baten batek behar badau emozionalki laguntzaren bat, edo behar badau bai aholkururen bat, sarritzen ez talakon igual, badakigu zeuser grabi pasaten danien, edo udaltzainek, edo ertzainek, edo ambulatoizu, edo hor protokolu martzan imintzen die. Sarritzen igual, hain grabi espada be, badakuz laguntza hori eskaintzeko jentie prest. Eta hori da gure aurten okingo dugun Brigada Morie. Beraz, bai iniziatiba barri beta, herriko 30 neska prest dauzenak eta formadizenak honetarako, eta eskertu bai hau martzan imintzia itxik.